Eraikuntzarekin harreman estua du karegintzak. Karea oso erabilgarria da nekazal giroan, bai lurra egokitzeko, hormak areztatzeko, eta baita harriak argamasatu edota espaloiz batutzeko. Kare egiten txiki handik, hemen auzo hontan da, inguru honetan Euskal Herri hontan egiten zan, 6 bat urtetik egiten zan karea, eta orduan bagizu, beti hemen ibiltze zinan da, oain dela berroi eta 5 bat urte arte, 6 bat urtetik egiten zan karea, eta orduan nahi eta ez ikasi behar zandoken. Zengatik hemen beti salsanen ibiltze zinan da, ez da sorginkeria karea egitea, bere trukoa badauzka, aizatu leike, eta itxo leike, eta ibili behar du, bizta bizkat ibili behar du, ino gainuntzen erraza da egiten, 8 gau ingotxu piztuta, eta, Juan Agordako Juan Tomas honek esan dit, launduko ditela, ezta? Karea eramaten da, goizetan launduko ditela, betegarri ematen da. Gainakoan ez dago agontatzei, zengatik bero izugarri izaten da, eta ez dago agontatzei gen. Eta beti hemen hon behar zu, beti hemen hon behar dezu. Zulotik amain gona. Kobar. Uste nun itzala, ja, txotzeotek zikuan, Karea lortzeko erabiltzen diren gaiak, honoko hauexek dira. Aritz eta gaztainegurra eta kareharria. Aritzegurra bakarrik erabilizkero, azkarregi erreko zatekeen. Horrexekatik batzen zaio gaztainegurra. Hau mantxoago erretzen baita. Infernuko zuloan sartuta zaude? Ez da infernurik, Hemendik, ateako dira. 15 bat onela da. Erdien hola galtza behitu. Erdien galtza behitu. 15 tona kare lortzeko, 30 tona harri eta 60 tona egur behar dira.